Polemikak, esker abertzaleak egin dau polemika. Hori alde batetik. Gero, nik atzo egin debana zan zidan gauza batzuk. Lehenengo, nire ondare guztia publikoki aurkeztu neban Bizkaiko Batzar Nagusien aurrean. Momentu honetan nik zer daukadana, eta ez nik bakarrik, nire familia zainideak zer daukagun bakarra. Hori esan neban. Beste alde batetik, beste gauzatxo bat esan, eta hori argi dago. Ogasunan hasindan, guge datu asko eta izen asko erabiltzen dugu, eta jende asko ezagutzen dugu, eta delito bat aurkezten bada, guk beti gauza berbera egiten dugu, hau da, fiskaliara edo epaitegira eroaten dugu kasu guztiak. Hori beti egin dugu eta egingo dugu. Atzo ezker abertzaleak esan ebana, nire uste esan penagarria. Eta beste gauzatxo bat, atzo beste gauza bat ikusi neban, hau da, gorrotoa. Ezker abertzalearen bozeramaileak esan ebana gorrotoa zen. Eta nik uste dut, aktibitate politikan edo gizarte aktibitate guztietan gorrotoagaz ibiltea oso penagarria da, nire ustez, penagarria.